Eguerdion dizuela pilotazaleok Lazkaoko udaletxearen aurreko plazako pilotalekutik gaur hemen izango da Ados pilotaren etxeko bertso pilota sariketaren laugarren jardunaldia. Eta bertan bi talde izango ditugu elkarren aurka. Batetik Mitxoletak ariko dira, Maia Arrastia, Ainhoa Ruiz da Infante eta Leire Oskoz, Angel Mari Peñagarikanoren gidaritzapean, eta bestetik berriz Bitxiloreak, Narua Agirre, Gera Iturriaga eta Leire Galeano Sebastian Listasoren aginduetara. Bertsolariak eta pilotariak prest dira, baina jaialdia hasi aurretik zenbait zehaztapen emango ditugu. Aurreko 3 jardunaldiak pasa direla aipatu dizuegu. Lehengo astean ekin genion txapelketari Itziarren. Iragan igandean izan zen bigarren jardunaldia Dona Marian Nafarroan, atzo 3. Berriozarren eta gaur 4. hemen gara Lazkaon. Eta aurreko 3 jardunaldi horien ondoren honelaxe daude sailkapenean kontuak. 3 talde ditugu puntu bakarrarekin, Kukuprakak, Mitxoletak eta Bitxiloreak, eta atzoko Berriozarko jaialdian banatu ziren 2 puntuak eskuratuta, 3 puntu dituzte Harrietak, Mendiburuk eta Mujikak, alegia Eguzkilorek, eta batzuek jada txapelketa osatzen ari dira, pixkanaka ligaskari dagozkio lanak erreferentziatzat hartuta beti ere, eta beste oraindik zenbait jardunaldi falta zaizkie. Gaur beste 2 puntu lehian, txapelketaren dinamikan ohikoa den legez hemen Lazkaon. Batetik lehendabiziko partidan lauterdian ariko da 3 kote bakoitzeko ordezkari bana, partida hori 18 tantora jokatuko da, eta ondoren lauterdikoan aritzen ez diren 2 pilotariak geratuko dira binegako partida jokatzeko, eta hemen ere ikusi egin behar talde bakoitzak zer nolako estrategia hartzea erabakitzen duen, eta ze pilotarik jokatzeko autu egiten duen batetik lauterdian, eta beste ze 2 aritzen diren ondotik, lauterdikoaren ondotik jokatuko den bibitako neurketan. Batetik talde batean 2 atzelari, Arrastia eta Oskoz Mitxoletetan, eta aurrelari bakarra Ainhoa Ruiz de Infante, eta beste taldean ere 2 atzelari dira, Agirre eta Galeano, eta aurretik jokatu ohi duen Gera Iturriaga. Lehengo astean Itziarren aritu ziren Bitxiloreak, eta bertan Naroa Agirrek jokatu zuen lauterdian beste atzelari baten aurka, Mendibururen aurka, Aina Justu ere, eta binaka aritu ziren Gera Iturriaga eta Leire Galeano, eta iragan igandean Dona Marian aritu ziren Mitxoletak, eta gaur ikusiko dugu erabaki hartzen duen talde bakoitzak. Pilotariak ari dira azken beroketa ariketak egiten. Gaur egun Sargoria dago hemen, goizean bertara iritsi garenean hotz egiten zuen, baina eguna aurrera joan ala eguzki ere ari da, gogotik berotzen, eta nik uste pilotariak ondotxo berotuta egongo direla dagoeneko, eta horrek adierazi nahiko duela une batetik bestera emango zaiola hasiera gaurko jaialdiari. Bertsolariak ere esan dizuegu bentxe direla lanerako gertu. Batetik geure aurrean dugu Angel Mari Peñagarikano, Mitxoleten botileroa, eta kontrakantxaren erdian da zaleren batekin izketan Bitxiloren agindu emailea Sebastian Lizaso, epailea ere bertan da kantxaren erdian Josu Benbeltzu, gaur Gipuzkoako Pilota Federazioaren ordezkari gisa bertara etorririk, eta pilotak ari da pixkanaka biltzen Benbeltzu jauna. Aitere ari zaie, pilotariei aginduak ematen, jaialdiak une batetik bestera hasi beharra dauka, eta geukau esanik, atxeden tarte labur bat hartuko dugu, eta jaialdia haste erdenean eskuko mikrofonoa hartu, taldeen eta
pilotari bertsolari eta epaileen aurkezpenak egin eta ordutik aurrera pilotak eta bertsoak aginduko dute Lazkaoko plazako pilotaleku dotore honetan. Gogoratu gaurko lehia zein izango den, batetik mitxoletak hariko dira, bestela esan da Amaia Arrastia, Ainhoa Ruiz da Infante eta Leire Oskoz, Angel Mari Peñagarikano botillero dutela eta bestetik bitxiloreak hariko dira, Naro Agirre, Jere Iturriaga eta Leire Galeano, Sebastian Lizasoren laguntzapean jardungo dutenak. Hauxe beraz gaurko Lazkaoko eskaintza, bere alagara esan dizuegun moduan, jaialdiaren aurkezpen lanekin. Horrentxe arte. Ya que no puedo jugar en su pueblo, vaya mala pata. Bueno, toca así. Estáis justo a la una, os va a escuchar hablar. El micrófono y se os va a escuchar a vosotros en vez de a la pelota. Vale. Oso ondo. Tragoa ditea, gumbardea. Eta gaizki luizaltzat? Guazen, Baina mezi. Ahí, está el casco. Vale. Nadie se ponga aquí. A ver, vigila, que no pasa nadie de aquí. Son las pelotarias. Porque si no las cámaras de seguridad para allá. Estas son solo las pelotarias. Ahí. Está detrás y ahora sí. Nos va a acordar algo. Eguerdion ona Lazkaora etorri zareten bertsozale eta pilotazale guztioi. Etxeko bertso pilota memorialaren laugarren jardunaldia jokatuko da gaur hemen eta
Horretarako prest dira jada, bi taldeak eta epailea eta besterik gabe euren aurkezpenarekin hasiko naiz. Batetik Gorriz gaur Mitxoletak hariko dira, Amaia Arrastia, Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Oskoz pilotari eta Angel Mari Peñagarikano bertxotan. Eta bestetik elastiko urdinarekin Bitxiloreak hariko dira, Naro Agirre, Leire Galeano eta Jera Iturriaga, Sebastian Lizasorekin batera. Epaile lanetan Gipuzkoako Pilota Federazioaren izenean Josu Benbeltzuk jardungo du. Hauexek beraz aurkezpenak eta orain besterik gabe Sebastianen eta Angel Mariren hasierako agurrak entzungo ditugu. Urdinak eta gorriak dira, pelotari kamisetak, batzuek dira bitxiloreak, ta besteak mitxoletak. Aldan ondoen gureñakoak, dejadata biparetak. Gaur irabazi egin behar dugu eta aztu berriketak. Gaur irabazi egin behar dugu eta aztu berriketak. Kaixo deneri astera doa, berso pelotaren jaia, sei pelotari bi botilero, denok irabazi naia. Bere alaxe argituko da, jakin minaren ezbaia, zein lore taldek duen berekin garaipenaren usaia. Zein lore taldek duen berekin garaipenaren usaia. Entzun ditugu Lizasoren eta Peñagarikanoren hasierako agurrak, txapagora Josu Benbeltzuk, kolore urdina agertu du okerrez banaiz, eta hortxe doaz Agirre, Iturriaga eta Galeano pilotaren bila, lautardiko partidan erabiliko duten pilotaren bila, bi pilotari jarri dira bada ezpada Saskiaren ondoan talde urkariari zalantzaren bat eragiteko edo pilota aukeraketaren garaian, eta orain Iturriaga eta Galeano erretiratu dira. Ez. Erretiratu dira atxeden setera, eta Ruiz de Infante eta Agirre geratu dira lauterdiko partidarako. Eman zaio hasiera partidari Naro Agirreren sakearekin, sake gaiztoa lauterdi inguruan, eta biziko tantoa beretzat, zosto harrenentzat, bat eta huts bitxiloreak aurretik. Bigarren tantoa jokoan, sakeari erantzun dio Ainhoa Ruiz de Infantek, luze Agirrek, aire zeraman Ruiz de Infantek, txokoan barrena motzorain Naroak, Ainhoak jaso, eta gero luze, lauterdiaren barruan beti ere, punpagoraz jaso. Bizkaitarrak, txokoan barrena luze hanketara Agirrek, Ainhoak eraman, zabalean dejada Agirrek eta tanto bi eta huts, hasieratik nagusi izan da tantoan Agirre eta azkenerako lortu du tantoa bukatzeko aukera bere buruari sorraraztea, eta baita tantoa ederki bukatzea ere, bigarrena beretzat. Orain atzealdera etorri da
Oinetako zolak bustitzera. Eta berriz ere badator sake ateratzera. Sakea ustela izan da, eta beraz, bat ere pilotak abarik jo gabe, Ainoak lortu du tantoa, bat eta bi. Atera du sakea Ainoak, bostetik ederki erantzun Naroak, txokoan barrena luze Ainoak, Naroak erantzun, txokoan barrena txokotik zabalera bigarrenez segidan Ainoak, Naroak jaso, txokoan barrena luze Ainoak, berriz ere aukera garbia beretzat, txokoan utzi du baina ez zehaztasun handiarekin behar bada, atzera Naroak bolea zeldu da txapa gainera Ainoaren pilotaka da eta gero txokoan pilota utzi duenean, hirugarren tantoa lortu du Agirrek 3-1 markagailuan. Agirren eskuetan da pilota, bere izango da ondorengo sakea. Eta badator sake ateratzera. Labur atera du, baina hau ere laburregia izan da, saketiko falta bi beraz Naroarentzat. Eta beste tanto bat ere pilotak adarik jo beharrik gabe Ainoarentzat. 2-3. Atera du sakea Ainoak, Naroak bueltatu. Txokoan luze Ainoak, Naroak jaso. Zabalean dejada ederra Ainoak eta tanto Bizkaitarrarentzat. Iruna markagailuan. Hauxe izan da, geure kontuen arabera. Ainoak egin duen lehenbiziko tantoa, dejada ederraskoa zabalean amaitua. Atera du sakea Ainoa Ruiz de Infantek, luze. Naroak jaso. Hormabiko Ainoak, hau ere dotore askoa sake bueltan aukera izan du tantoa bukatzeko, eta bai dotore amaitzen asmatu ere, 4-3 partidan lehendabiziko aldiz, jarri da aurretik. 3 Mitxoleta. Agirrek pasa dio pilota Ruiz de Infanteri eta badator Bizkaitarra sake ateratzera, eragin dio puntua pilotari eta atera du bere ondoko sakea, sake bueltan eraman Agirrek, txokoan utzi du Ruiz de Infantek, hartara heldu da Naroa, baina ondotik Ainoak egindako biparetara ez 5-3 berriz ere sake on batekin tanto hori hasiera behar bezalakoa eman, txokoan aurrena aurkaria behartu eta ondotik bibaretarekin tantoa bukatu du eta orain Naroa Agirrek partida etetea erabaki du eta badatoz kantura. Venga Naroa lasaitasunez, saiatu zaitez lanean, zeren bestea estutuko da, zula zaitzen zeranean. Eta pelotak oso ederra, dauka hotsa zarata, Ainoa hola segi ezazu, oso ondo aizerata. Benga Naroa badakizuta, alegindu egiz da fin,
Tal badezuzuk etxaiare oparirik ganez egin. Mitxoletaren gainean sarri, erlea edo listorra. Ainoagatik esan daiteke, txikia baina bizkorra. Entzun ditugu Litzaso eta Peña, eta badatoz berriz ere lanerako kantxara Ainoa eta Naroa. 5 eta 3 markagailuan atera du bere gustuko pilota Saskidik Ainoa Ruiz Infantek, lehen aterazako berdina, eta jarri du beste sake gaizto bat ezkerparetaren ingurura. Hau ez du aurreko sakeak bezain beste baztertu, kantxaren erdian utzi du pilota, atzerantz etorri da Naroa, baina ongi eutxi dio pilotak adaurri, txokoan barrena luze Ainoak, eta are luzeago bere buruari denbora eman guran. Naroak oraingoan ezkerrez jotzea erabaki du azken unean, esku zaldatuta zabalean dejaba Ainoak, eta beste tanto dotore bat. 6 eta 3. Jabaz, berak egindako bigarrena. Lau baditu eginda, Bina, Biparetaz eta Dejadaz. Eta beste biak, Naroak sakez egindako akats bilen ondorioz eskuratu ditu. Antxaren erdira sakea, baina gorputzera atera nahi izan dion abiadurantian, Naroak jaso, zabalera Ainoak, luze gero batzera Naroak, antxaren erditik ezkerrez eutxi Ruiz da Infantek, Agirrek txokoan barrena luze, zabalera Ainoak, txokoan utzi du pilota Ainoak, Ipareta oraingoan, Naroak jaso, atzera Bizkaitarrak eta Sotamanoz, eutxi Gipuzkoarrak. Txokoan dejada Ainoak, eutxi Naroak, pilota zabaldu Ainoak, atzera Naroak hanketara, Naroak jaso eta gero txokoan egindako dejadarekin amaitu du tantoa Naro Agirrek, 4 eta 6. Hortxe duzue tantoa errepikatuta ikusteko aukera. Nasia izan da eta aski piloteatua saketik bertatik hasita. Eta orain berriz ere sakea hartu du Naroak, eta ea bada aurrez egin dituen saketiko bi falta horien zapore garratza kendu dezakeen burutik, eta hori ehaztuta pilotan segitzerik izaten duen hemendik aurrera. Sakea funtsezkoa da buruz-buruko partidetan, eta orain hobeto atera du, 3ko arrastoa gainditu du bere sakea, Ainoak jaso, txokoan utzi du Naroak, eta baita Ainoak ere, eskuinez Ainoak jokaldia, Naroak eraman, txokoan labur Ainoak, zabalean orain luze Sotamanoz golpea tira bai, baina eusperik ez hanketara etorri zaio pilota Naroari, eta azkenean ez nintzen dio behar bezalako golperik tira pilotak adaurri Zestoarrak. 7 eta 4, beraz sakea berreskuratu du tanto egitearekin batera Ainoa Ruiz da Infantek. Atera du sakea Bizkaitarrak, hau ere ezkerparetara bildua. Naro Agirrek dotore asko eramana, ala baina zabalean jokaldia Ainoa, gero txokora erantzuna Agirrek, eta kontrarasoan hasi da azpitik jokaldia egin daian okerrezpan nabile Ainoa, baina ez du behar bezala aukera baliatzerik izan, azpitik 2 eta 4 den inguruan pilota txokotik zabalalderan zirekitzen ahalegindu da, baina txapapera joan zaio jokaldia ahalegina Bizkaitarrari, eta akats horren ondorioz 5. lortu du Naro Agirrek. Hauxe izan da Ainoak galdu duen estrainako pilota.
atera du sakea. Naroak txoste egin dio pilota Ainoari eta behar bezalako erantzunik ez din eman. 6-7 beraz, hurbiltzen ari zaio markagailuan Naroa Ainoari. Luze sakean Agirre eta Ainoak ez din eraman, Zazpina. Sakez, 3 tanto lortu ditu Naroa Agirrek. Errestoan ez dabil. Gustura azkenengo bisakeetan aurrekoan pilotalekuaren ezaugarriek berek ez diote bat ere lagundu Ainoari txostegin baitio pilotak eta azkenean kantxaren erdialdera etorri da txostaren ondorioz pilota eta azken honetan ezkerparetara aztertutako sakeari. Ez din behar bezala erantzun ezkerrez Ainoak pilotua ikusiko dugu tanto honetan. Luze dara bilte pilota, aurrelari batak, zein beste atzelariak, zabalean Naroak, kontrakantxan oinak dituela Bildu eta berriz ere kantxara etortzeko aukera eman bere buruari. Txokoan pilota gaiztoa jarri du Naroak, oraingoan erdialdera ireki du, ezkerrera Bildu. Luze Ainoak, Naroak jaso, zabalean dejaba Ainoak eta tanto hau ere piloteatua izan da. Eta azkenean dejabarekin ederki biribildua Ainoa Ruiz da Infantaren eskutik 8-7 berdinketa berriz ere Bizkaitarraren alde hautsi da. Eta arma nagusia izan ohi du binakako partidetan behin baino gehiagotan aipatu ohi dugu eta aipatu izan dugu saketik egin ohi duela Ainoa Ruiz da Infantek eta binakako partidetarako ez ezik aipu horrek lauterdiko partidarako ere balio digu. Sake hon ateraz gero aurkariari min handi egin baitakioke kantxa osoan erdi-erdiko sakea gainera bideratu dio Naroari. Gipuzkoarrak jaso nola nahi ere eta orain kantxaren erdian berak jokaldi egiteko aukera, gainera etorri zaio zertxo bait eta ez din jokaldirik egin eta gero kantxaren erditik txokora Bejada politasko egin du 9 eta 7. Sake ateratzera etorra Ainoa luze ezkerpaletaren ingurura, 6-tik ederki erantzun dio sakeari Naroak, txokoan dejaba Ainoak, iritsi eta pilota gibelean paratu Naroak eta alaxe tantoa lortu gainera, 8 eta 9. Alaxe jarraitzeko esaten ari zaio HDZ-aren aldamenetik Iere Iturriaga taldekide Naroa Agirreri eta orain sakearekin baliatu dezaken erasorako sake bueltan etor dakiokeen aukera. Sake ona beharko luke egin horretarako. Luze kantxaren erdialdera, ezker paretara bildu du. Zertxo bait azkenerako txokoan jokaldia, Ainoak eutxi eta pilota atzeratu, eta baita bitarditik, 3 terdi ingurura, Ainoak ere, Ainoak ez Naroak ere. Txokoan utzi du pilota Naroak, hormabikoa arroxamarra. Ainoak edo kantxaren erdian utzi du pilota, eta Naroa pilotaren bila zioala, pilota jasotzera zioala tupusta egin du Ainoarekin, baina epaileak okerrezpa naiz. Tanto eman du Ainoaren mesedetan, 10 eta 8. Horrentxe pasadio pilota Naroak Ainoari eta badator aurkariari zehar begirada egin ostean sakera Ainoa, kantxaren erdialdera baina gainera
bideratu nahi izan duena, sake buelta normabikoa, iritsi da horretara ere Naro Agirre, luze zabalean, eta ia pasatako pilotari ezin behar bezalako erantzunik eman Ainoak, saieska etorri da pilota jasotzera, kolpea tira dio, zelan edo alan zabalaldetik eskuinez, baina pilota begien bistatik erabat galdua zuela jo du, eta azkenerako txapa gainerako adina indar eta koordinazioa ezin eman pilotak da horri, 9-10, pasa dio pilota Ainoak Naroari, eta orain sakera dator atzelari Gipuzkoarra. 9-10 marka gailuan gauzak estu dira, lanerdietan iritsi dira biak, eta zertxo baita aurretik jarri Ainoa 18 bide horretan, baina gertutik jarraitzen ari zaio Naro Agirre, berdintzeko aukera izan dezake tanto honetan. Luze, kantxaren erdialdera, lautik kolpea tira dio pilotari Ainoak eta jaso, txokoan labur gero Ainoak. Luze, txokoan barrena lauterdiko arrastoa pasagabe. Joko honen arauek diotenez. Naroak ero zabalean jokaldi bizi askoa, abiadura handiarekin egina. Eta indar handiarekin zabalaldera bideratua Ainoarentzat jasotzeko ezinezko gertatu dena azkenerako. Amarna markagailuan. Partidako bigarren berdinketa izan da hauxe, aurretiaz zazpina izan dira markagailuan bat eginda, eta bigarrenez horrentxe lortu dute markagailuan parra egitea, Amarnakoan, kasu honetan. Erdiko sakea Naroak, ongi eraman Ainoak, luze zesto horrak, eta laburrago ezkerpareta bilatu nahian erantzun dio Otxandiarrak, Bizkaitarrak, Jokoan barrena luze Ainoak, berriz ere gauza bera, irrista egiten dute Antonetan behin Ainoa ikusi dugu, irrista egiten zolan pilotariek, txokoan utzi du pilota Ainoak, Naroak jasno, berriz ere txokora Ainoak, pilota zabaldu Naroak, zabaldean dejada Ainoak, eta gero ezkerraldera edarki bildua Naroak, alaxe tantoa lortzeko. 11-10 Agirre jarri da aurretik, eta berriz ere partida etetea erabaki dute bi pilotariek, Peña Garikano eta Lizaso datoz kantxaren herrialdera kantura, bertxotan aritzera. Entzun ditzagun. Oain kamiseta busti, talenago jantzi, eta markagailua ez leike ahantzi. 11 eta 10, ez utzi ez etxi, oraindikan urruti daude 18. Oraindikan urruti daude 18. Naroa ondo doa, orain artekoa, zuzena aproposa da zure jokoa. Lehenari eustea agian nahikoa, azkar nekatuko da motor txikikoa, azkar nekatuko da motor txikikoa. Ostera ere badatoz kantxara Ruiz de Infante eta Agirre. Naroak izango du sakea, 11-10 bera doi aurretik markagailuan. Pasa berri dio pilota Ainoak eta sakera dator Naroa. Eta deigarria da, orain arte bat ere pilotarik bietako ezainek ez duela aldatu. Pilota honekin
Lanean gustura ari diren seinale. Erdi-erdiko sakea. Luz erantzun dio Ruiz de Infantek, baita Agirrek ere, kantxaren erdialdera indarrean Ruiz de Infantek, Naro Agirrek jaso, txokoan barrena luze Ainoak eta gero luze, kantxaren erdialdera Naroak, ezker pareta aurkitu guran, nola edo ala Ainoa, txokoan utzi du pilota gaizto Naroak, atzera gero, Agirez Zabalera Ruiz de Infantek, kantxaren erdialdera Agirrek, Ruiz de Infantek jaso, luze Agirrek, lautarditik ezkerrez jaso Ainoak, pilota zabaleratu Naroak, eraman eta tanto egin gainera Ainoak errepikatuta horrentxe izango dugu ikusteko aukera. Da bizi pilota ireki du Naroak eta gero txokoan jokaldi biziki gaizto egin dio aurrekoaren ordainetan Ainoak eta ala lortu du tantoa, 11 beraz markagailuan eta partidan lehen biziko aldiz, horrentxe dator beste material bat apartatzera Josu Benbeltzuren saskira Ainoa Ruiz de Infante. Hartu du bere gustuko pilota. Zagutzarazi dio Naro Agirreri. Gipuzkoarraren eskuetan da gainera pilota oraindik, pasa berri pilota Naroak Ainoari eta badator sake ateratzera Bizkaitarra. Erdiko sakea, bost eterditik gainera etorri zaiona jaso Naroak, ezker paretaren ingurura gaizto eta hanketara Ainoak, Naroak eutxi, Zabalean jokaldia Bizkaitarrak, Gipuzkoarrak eutxi, txokoan aire zuzidu pilota Ainoak eta gero atzera Agirrek, lauterditik ezkerrez jaso Ainoak, txokoan utzi dio pilota Naroak eta gero aukera ere eskura laga, pilota buruzain pasa eta Agirrek ezer egiteko aukerarik, pilota kadaren ostean izan ez ezan, 12 eta 11, berriz ere aurretik da doi markagailuan Ainoa Ruiz de Infante. Sakera dator Bizkaitarra. Lauterditik sakeari eutxi dio Naroak, txoko amarrena gero pilota kada gaizto jarri Ainoak, baina honi ere dotore eutxi dio Zestoarrak, kantxaren erdialdera luze labur geratu zaio pilota Naroari, baina ez du aparteko eragozpenik izan pilota atzeratzeko. Agirrek txokoan utzi du pilota Ruiz de Infante gireki, Zabalean luze Ainoak, Naroak barka, punpagoran txokora Ainoak eta gero ezkerretik eskumaldera, Zabalera pilota ezkutatu du Bizkaur asko gainera Naroa Agirrek, 12 markagailuan eta aurreko pilota eskatu dio epaileari Naroak. Amabina markagailuan, sake ateratzera dator Naro Agirre, erdi-erdiko sakea, Ainoak ongi eutxi dio, atzerarazi, eta Naro atzerarazi, beste aukera bat, txokoan utzi du orain, Agirrek ezkerrez eraman, Ruiz de Infantek luze kantxaren erdialdera, Agirez luzesko jarri du txokoan Ainoak, pilote ireki Naroak eta gero Zabalaldean indartsu ibili eta Ainoak ia pasatako pilota ez din eutxi, aurrez ere antzeko zerbait egin dio Naroak Ainoari eta baita orain bigarren aldiz ere 13 eta 12 markagailuan doi aurretik da Agirre tanto bakarraren aldearekin
sakera dator. Zestoako arroagoiko atzelaria. Eragin dio punta pilotari eta sake gaizto jarri. Jauzi eginda jaso. Ainoak ero zabalean Naroak, gainera etorri zaio baina hau ere ekarri du. Ainoak berriz ere zabalera, Pumpagoran gainean jarri nola edo ala eta azkenerako erresto zaildu zaio Naroari eta horrezin ez erregin pilota berriz ere txapa gainean jartzeko, pirika-pirika doi-doi txapa gainera iristen diren pilota horiek ez dira bueltatzeko xamur-xamurrenak izaten eta nik uste horixe bera pasazaiola Naroari oraingoan ez zuela behar bada espero izango gainera iritsiko zenik eta urruntzen ez jada tantoa irabazitzat joko zukeela, baina azkenerako txampona aldatu eta Ainoak lortu du tanto eta sake geiztoa gero gorputzera indarrandian eta abiadura bizkian ateratakoa Ainoa Ruiz da Infantaren eskutik piloteoan ari dira baina bi pilotariak. Agirre sartuko da 2 eta 3 laurdenetik, txokoan barrena luze hanketara jokatu dio Ainoari. Bizkaitarrak eutxi berriz ere txokoan, oraingoan laburxiago. Agirrek, Ruiz da Infantek ireki, zabaletik luze-luze. Ainoak bolea zeutxi. Ainoak txokora gaizto. Agirrek, Ruiz da Infantek jaso eta berriz ere luze-luze atzera Agirrek. Ruiz da Infantek eraman. Agirrek jokaldia txokoan, ezkerparetara gaizto hau ere. Iritsi da Ainoaren erantzuna, baina hortxe du. Nahi duen egiteko aukera Bipar eta Zabalera. Naroak bildu txokoan utzi du Ainoak eta tantoa lortu. Mugitua izan da txokotik Zabalera eta Zabaletik txokora pilotariek tantonetan egin behar izan duten ahalegina eta hori ikusita berriz ere partida etetera datoz kantxaren erdira. Bertxotan Sebastian Lizaso eta Angel Mari Peñagarikano entzun dezagun zer dioten batak naiz besteak. Gogorra lehiatua, dijoa disputa, bakoitzaren grinarik ezin da izkuta, lasai oraindik ezer ez dago galduta, ez dago galduta. Zure abildadea duzu erakutsi, osondo ari zera eta horri eutxi, gerota gertuago dago emezortzi, dago emezortzi. Pixka bat nekatzea ez dugu arraro, Naroa garaipena zure esku dago, lehenaina egin edo pixka bat gehiago, pixka bat gehiago. Aldamenean daukat gorputz haundikoa, zuri esanez dala gorputz txikikoa, baina indarsuago, otxandi jokoa, otxandi jokoa. Berriz ere badatoz kantxara Ruiz da Infante eta Agirre. Ainoaren esku dago sakea. Eta baita abantaia txiki bat ere, tanto batekoa, 14 eta 13 baita aurretik markagailuan Bizkaitarra eta atera du sakea luze-luze, baina baita luzegi ere. Hemen pilota hau bizia da. Uste dut oraintxe plazaratu berria dutela eta ezagundu bote arroagokoa dela. Benda biziko pilotagatik bertatik, alere, sake bi egiteko aukera dago txapelketa honetan. Eta bigarren ez atorri da sakera, pasa izan da. Sake hau laburrago, baina aurrekoa bezain gaizto. Ezkerrera. Oraingoan txokotik Zabalere ireki
Ainoak eta gero luze Zabalaldera Naroak eta ez den eutxi saieskako lan horietan Ainoak 14 markagailuan. 5. berdinketa izan da. 14ko hauxe aurrez 7 izan dira lehen da bizi, 10 bigarrenez, 12 hirugarren aldiz, 13 horren ostean 4. biderrez eta 5. aldia dute markagailuan bat egiten dutena orain Ainoak eta Naroak 14koan kasu honetan. Eta berriz ere sake ateratzera dator Bizkaitarra ez Gipuzkoarra. Bizkaitarrak ongi erantzun dio sakeari. Txokoan jokaldia Agirrek atzera Ruiz da Infantek. Agirrek atzera luze eta baita Ainoak ere oinak lauterdian dituela jo du Naroak eta pilota ezkerrera bildu. Ainoak jaso zabalean jokaldia Naroak eta tanto dotorea berriz ere bera jarri da aurretik, tanto bakarrez 15 eta 14 eta hemen horrek ezagundu bukaerar arte, partidaren bukaerar arte estu izan behar ditugula kontuak. Eta berriz ere Naroaren aurreko pilota saskian izango direnetatik gehien erabilia kantxara. Ondorengo tanto hau jokatzeko Bederen Agirre atorsakera abiatu da korrikalditxoan, pilotari ere egin dio punpa eta erdi-erdiko atera du lauterditik erantzun eta pilota atzean jarri Naroak eta gero Ainoak barka eta gero Naroaren erantzuna goiko koltsoira joan da, hemen koltsoirik ez da sare babesgarri bat baizik, baina goian izan da eta horrek ez du inolako zalantzarik utzi, zalantzarako betarik ez du utzi. Goian jo duela garbi ikusi baitu bertara etorritako pilota zaleak. 15 markagailuan, beste berdinketa bat eta sake gaiztoa. Ainoak piloteoan dihardute orain biek eta azkenerako errepikamenean ikusiko dugun moduan tantoa Naroak lortu du ezkerparetara pilota biltzearen ondorioz 16 eta 15 iragan astean ere Mendibururen eta bien arteko neurketan estu eta larri izan ziren gauzak eta azkenerako atzetik aurrerako bidea eginda azken tantoetan 18 eta 17 doi Nafarra nagusitu zitzaion Naro Agirreri eta gaur horrelakorik gerta ez dakion. Saiatuko da gogotik, saiatzen ari da gogotik eta nik uste 18 iritsi bitarte ahalegin sendo horretan jarraituko duela. 17 lortzeko sake gaizto bat Agirrek eta horrek garaipenetik 15 bakarrera kokatu du markagailuan 17 eta 15 markagailuan. Pilotazaleen txaloak entzungo ditugu orain. Agirreren azken sakea izango delako. Hauxe, pasarik ez bada behintzat. Pasa izan ezkero bigarren aukera bat ere izango luke, baina horretarako beharrik ere ez du izango. Ainoak ongi erantzun dio sakeari, gero luze atzera Naro Agirrek, baita Ainoa Ruiz da Infantek ere, lauterdian oinak dituela jo du Naroak eta pilota kantxaren erdialdean ipini. Luze alatxu Naro Agirrek eta baita Ainoa Ruiz da Infantek ere. Kantxaren erdialdera indarrandiarekin Ainoak ongi erantzun dio Agirrek, txokoan utzi du Ruiz da Infantek eta pilota atzeratu gero Agirrek. Ezkerraldera bildu eta Naroa bere tokitik atzerago eraman Ainoak. Zabalean jokaldi gaiztoa, abiadura handian egina, gero kantxaren erdialdera, irutik ezkerrez jo du Naroak, txokoan deja da Ainoak, horretara ere heldu da Agirre, bolea gaiztoa Ruiz da Infantek azkenerako, tantoa lortzeko 16 eta 17 beraz. Hemen oraindik ez da ezer erabaki, tanto gogorra izan da hau eta berriz ere partida eten beharra nabaritu dute aulkitik Sebastian Lizasokoetan Jelmari Peñagarikanok, badato zeura kantxara
entzun dezagun beraz, zer dioten batak eta besteak bertxotan. Lizasok ekingo dio, bertxo jardunari. Alako malezia nolako indarra, naroa izan zeizke zu gaurko izarra, egin beharra dezu tanto bat bakarra, berdin da izan polita itxusi xamarra, berdin da izan polita itxusi xamarra. Bustitazuk kopeta, zuen aurpegiak, oain gorputzean leku, dauka izerdiak, atzen oso geratu, tantoen erdiak, sakez egin itzatzu, falta diran biak, sakez egin itzatzu, falta diran biak. Ez diote batak besteari agindu txarrik eman, sakez egiteko Peñagarikanok Ruiz de Infanteri ark falta dituen biak eta politala zatarra izan, nola edo ala 18garrena egin dezan aholkatu Lizasok Naro Agirreri, sakea badakigu Ainoaren arma nagusietarik bat dela eta horri etekina ateratzen ahaleginduko da, kantxaren erdialdera sakea. Naroak ongi erantzun eta orain piloteoan bietako zein izaten den nagusi, atzera Agirrek, lauterdian oinak dituela luze-luze pilota iruterdi lau ingurura Ruiz de Infantek eta baita Agirrek toki berera ere. Azkarparetara bildua izan da, Naroaren pilotaka da gainera, hau ere luze doa toki berera, bost eta laurdenetik eskuin ez ongi eutxi dio pilota horri Ainoak eta oraintxe izan dezake behar bada. Jokaldiren bat egiteko aukera, kantxaren erdialdera, baina hanketara eta gaizto. Txoko hamarrena luze orain, Naroak zabalean jokaldia, iritsi da Ainoa, baina eramaterik ez, oso behartua izan da eramateko hartu duen jarrera, eramateko Ainoak hartutako jarrera eta hortaz dejada horri erantzuterik ez du izan, 18 eta 16 amaitu da gaurko Lazkaoko lehen partida, emaitza honekin beste puntu bat pilatu du hirukote Mitxoletak, orotara bigarrena iragan igandean Dona Marian pilatutako hirukote Bitxiloreak barka, iragan astean Itziarren pilatutako puntu horri bigarrena oraintxe erantsi berri baitiote Agirrek, Iturriagak eta Galeanok eta aterako dira, berotzera oraintxe atera dira Binagako partidan ariko diren lau pilotariak, Agirre, Iturriaga, Galeano, Arrastia eta Oskoz, baina horren aurretik partida honen balorazioa bertso bidez entzun behar dugu Angel Mari Peñagarikanoren eta Sebastian Lizasoren ahotsean. Pilotariekin kontu-kontuari dira, baina berehala etorriko dira kantxaren erdialdera partidaren analizia egitera. Pozik dira, biziki pozik gainera Jera Iturriaga, Leire Galeano eta Sebastian Lizaso garaipena lortuta. Salto gaiarri da pozaren pozez Lizaso. Eta baita berotzera atera aurretik Jera Iturriaga bera ere, eta orain badatoz kantxara partidaren analizia bertxotan egitera Lizaso eta Peñagarikano. Eta horrek esan nahi du beraz, euren iritzia zein den, partidak utzi duen euren iritzia zein den, oraintxe jakingo dugula entzun dizagun batetik Lizaso eta bestetik Peñagarikano. Oso partidu polita izan da, hemen batanaz besteko, naiza gorriak galtzerik ere, igual ez zuten usteko. Eta Naroa gai izan dugu,
garaipenera iristeko, horrek indarra emango digu, bigarrena irabaztekoa, horrek indarra emango digu, bigarrena irabazteko. Ikusi zaitut ibili zera, beti ongi kokatuta, pelotatzean jartzen zenuen, aurrek aldean hartuta. Eta azkenik zuk partidua, orain duzu bukatuta. Gaur ez duzula irabazi baina, oso ondo jokatuta. Gaur ez duzula irabazi baina, oso ondo jokatuta. Entzun dugu, Listasok eta Eñagarikanok partidaz egin duten analisia, eta orain partida honekiko lanak erabat amaitu aurretik, partidaren zenbakiak errepasatuko ditugu. Ainhoa Ruiza Infantek tanto sorta handia egin du eta oso pilota gutxi galdu du. Bejadaz bost egin ditu, Biparetaz beste bi eta Bana zabalean buruz gain moztuta eta airez. Pilota bakarra galdu du eta Ainhoak ez Naroak ere gutxi izan ditu galdutako 3, tartean Saketik pilota bi izan dira. 3ko arrastoa gainditu ez dutenak, alegia Sakez falta 2 egin ditu eta egindako tantoak honakoak izan ditu. Sakez 3, zabalean bost, Bejadaz 4 eta moztuta beste 2 ere bai. Azken emaitza 18 eta 16koa izan da Naroa Agirreren mesedetan, eta horrek esan nahi du gaurko jaialdiko lehen puntua 3kote bitxiloreak eskuratu duela, eta orotara iragan asteko puntuari bigarrena batu berri diotela Agirrek, Iturriagak eta Galeanok. Iragan astean doi emaitza antzekoarekin, 18 eta 17koarekin lautardian garaipenik barik geratu zen Naroa Agirre. Gaur atera du, Itziarko partidan gertatu zitzaionaren arantza barrenetik, eta Binakako partidan lortutako puntua Iturriagak eta Galeanok gaur ere berresteko asmo izango dute. Aurka Mitxoletak izango dituzte, Amaia Arrastia eta Leire Oskoz, bestela esan da aurrean Leire Oskoz hariko baita. Leire Oskoz eta Amaia Arrastia, eta aurkari bikote bitxilorea iragan asteko berbera, Jera Iturriagak eta Leire Galeanok osatua hain xuxen ere. Hauxe izango da gaurko bigarren partida, eta geu jaialdi oro egin ohi dugun bezala, partida aste denean itzuliko gara berriro Lazkaoko plazako pilotaleko honetatik. Orduan lehen partidan gertatu bezala bertsolarien partidaren aurretiko bertsoak entzungo ditugu lehen da bizi, ondotik epaileak Josu Benbeltzuk txapa jaurtiko du gorantz, eta horren ostean pilotariek zer emango diguten ikusi eta kontatuko dizuegu Lazkaotik bertatik. Hauxe beraz gaurko bigarren partida, Oskoz Arrastia, Iturriaga, Leire Galeano. Hemendik zenbait minutura hasiko dena berehala gara partida honekin Lazkaotik, orantxe arte pilotazaleok.
Eguerdion berriz ere Lazkaotik pilotazaleok, lanari ekiteko prest dira, binakako partidan ariko diren lau pilotariak, batetik, Mitxoleten ordezkaritzapean Leire Oskozek eta Amaia Arrastiak jardungo dute, Bitxiloreak, Jera, Iturriagak eta Leire Galeanok ordezkatuko dituzte. Horrentxe ari dira, kirol jertxeak erantzten Iturriaga eta Galeano, prest dira lanerako epailearen ondoan jarrita Oskoz eta Arrastia. Agirre Iturriaga eta Galean hori hurbildu zaie Sebastian Lizaso, baita Peñagarikano Arrastia eta Oskozi ere, epailea bertan da, eta beraz badatoz lau pilotariak jendaurreko aurkezpena egitera kantxaren erdira, azken Tragoska Leire Galeanok, eta Antzuolarra gainerako pilotari eta bertsolariei batzean. Izango dira, Peñagarikano eta Lizaso, euren hasierako agur bertsoak kantatzeko moduan, partida honi hasiera eman aurretik. Badoaz, lau pilotariak, bi bertsolariak eta epailea kantxaren erdira, eta beraz, ea zer dioten hasierako agurretan, partida honen aurreko hasierako agurretan, Peñagarikanok eta Lizasok. Lehen banaka, ta orain berriz, binaka behar da hasi, hauei begira hemen badago, zer ikusi zer ikasi, ta Arrastia eta Oskozek zenbat indar zenbat grazi, lehengoa galdu egin dugu baina, orain baietz irabazi. Piskat gehiago luzatuko da, hau hogeita bira baita, hemen tantoak egin behar dira, nahi gabe edota nahita, bigarrengoa irabaztea, litzake gauza polita, batekin zergatik konformatu, bi aukera edukita. Txapagora jaurtiko du orain Josu Benbeltzuk. Kolore gorri agertu du, Leire Oskozentzat beraz gaurko bigarren partidako lehen sakea. Eta hemendik aurrera pilotak aginduko du, ez dakit etxean bertsolarien ahotsa ondo entzuten hariko zareten geuri tarteka eten egiten zaigu euren jarduna, baina tira, antza denez esaten ari zaizkigu etxeetara garbi iristen ari zaizuela Peñaren eta Lizasoren ahotsa, eta behintzat kantxatik bertatik ere hemen inguruan jarritako bozgorailuetan ez da inolako soinu aldetiko eragozpenik. Kontu horiek aipatuta hastear da bigarren partida Leire Oskozen sakearekin, oraintxe pasatiko pilota Leire Galeanok Leire Oskozi, eta badator Lantzeko Nafarra sake ateratzera partida aurreko ez bezala, gogoratu 22-15 jokatuko dela sake gaiztoa Oskozek, Galeanok doi jaso, gero atzera Nafarrak eta baita Gipuzkoarrak ere partidan lehen da biziko aldiz oraintxe sartu da Amaia Arrastia, lauterditik Galeanok eutxi eta Oskozi sartzeko aukera kendu, Iturriagak urrundik sartu beharko du oraingoan, atzera eta ezker paretaren ingurura, Arrastiak ezkerrez jaso, Iturriagak zabaleratu, zabalera luze-luze Oskozek, eskuinez eraman Leire Galeanok, eta gero zabaletik ezkerrera gaizto bildu Oskozek eta alaxe tantoa lortu gainera, bat eta huts. Oskoz eta Arrastia aurretik eta oraintxe joango da lehenbiziko aldiz pilotalekuaren atzealdera Jera Iturriaga zapatazolak ustizera, eta berari darraio egin gizun horretan Leire Galeano bera ere, hemen aipatu dugu lehenago
Ainoa lehen partida jokatzen ari zela behin labaindu dela. Eta ez ustekorik gerta ez dakien. Hori saiesteko asmoarekin jo dute. Lehen tanto egin eta berehala Iturriagak eta Galeanok pilotalekuaren atzealdera. Eta egin diote bigarren tantoa jokatzeari. Atzera Arrastiak ezkerrez ezin eutsi. Leire Galeanok pilota horri. Bi eta huts beraz. Marka gailuan. Gorriak aurretik, gorriak edota Mitxoletak aurretik. Sake hau Jerari atera dio. Oskozek, Arrastiak hau ere jaso, gainera etorri zaio nola nahi ere. Jerak ezkerraldera ireki, ondotik Oskozek moztu. Galeanok atzeratu, eta baita Arrastiak ere ezkerrez. Joko du Galeanok iruterditik, luze-luze ezkerparetaren ingurura. Iturriaga botez iruterditik, luze-luze ezkerpareta aurkitu guran. Galeanok luze, iruterditik ezkerrera. Arrastiari bote laburra egin dio pilotak, baina moldatu da jasotzeko. Erdialdera indarrean gainera. Iturriagak Leire Oskozi, aukera garbia berriz ere Leitzakoarentzat hau ere gainera Amaia Arrastiari, eta ezin gorputzetik atera oso bizkor etorri zaio. Gainera pilota Amaiari eta ezin ez behar bezala jo. Eta ez da pilota gainetik entzeko ez erregiteko aukerarik izan ere. Bat eta bi marka gaioan, hauxe izango da, Jera Iturriagak partida honetan aterako duen lehendabiziko sakea. Atera du, erdi-erdiko sakea, Arrastiak ongi eutxi. Naiz eta espero baino laburrago geratu zaion. Orain luze-luze lauterditik, iruterdi laura. Galeanok ere luze erantzun dio pilota horri. Eta Arrastiak atzera. Galeanok eraman. Oskozek bien tartera eta ezkerparetara txostegin dio pilotak Leireri, baina ongi ekarri du Leire Galean, hori esan beharko du gaur Leire bi baiti dugu. Elkarren aurka bikote banatan. Oskozek txokoan jokaldia luze, Jerak pauso bi atzera egin eta txokoan barrena jarri, baina luzexiago, Oskozek baina luzexiago, orain ezker zeharra txokotik zabalalderantz, atzera Oskozek eta gero pilota horri ezin eutxi. Leire Galeanok eskumaz. 3 eta 1. Gorriak aurretik. Aipatu ohi dugu, Leire Galeano atzelari segurua dela eta iazko binakako txapelketa luzea jokatzen ari ziren bitartean eskuan konfiantza handia lortu zuela eta horrek bestela esan da adierazti nahi du, ez duela pilota askorik galtzen, gaur partida hasieran galdu du lehendabizikoa eta ez dakit askoz gehiago utziko dituen eraman gabe Leire Galeanok. 3 eta 1 marka gaioan eta beste tanto bat jokoan. Galeano bera sartuko da jokoan, txokotik atzealdera. Leire Oskozek atzera Iturriagak berak ere, luze Arrastiak, Iturriaga sartuko da orain. Txokoan jokaldia, Arrastiak gautza bera egin du. Iturriagak ireki. Oskozek bien tartera bildu. Baina Galeano ongi eutxi dio. Ezkerrez, atzera Arrastiak. Eta txokora Galeanok. Txokoan barrena luze Oskozek eta gero Iturriagak atzera. Arrastiak luze. Eta Galeanok laburrago. Txokoan barrena kantxaren erdira.
Oskozek, Galeanok eutxi, ezkerrez sartuko da azkenerako Amaia Arrastia, 3 terditik luze-luze, 4 terdi ingurura, Jerak, Arrastiak eutxi, txokoan indartxu mugitu du pilota Iturriagak, ezkerparetara baztertu dio horren ostean Leire Oskozek, eta oraingoan berriz ere aurre aldetik atzera zamatu du jokoa. Leire Galeanok ongi erantzun, eta Arrastiak azkerrez, pilota zabal aldera. Ireki, Leire Galeanok eskuinez sartu beharra izan dezan ariko dira. Partida guztian zehar hori bilatu nahirik, seguruenik nola Leire Oskozala Amaia Arrastia. Behin sarrarazi dute eskuinez Galeano, pilota hartan eusterik ez du izan, baina ordutik aurrerako guztiak ezkerret jo ditu. Bere ohiko esku naturala ezkerra da eta saiatuko da gogotik gehienen txuenetan ezkerrez sartzen, naiz eta jakin badakigun eskuinez sartzeari ere ez diola ez delango beldurrik. Tanto luzea doa, Iturriaga sartuko da, aurrealdean utzi du pilota Leire Oskozek bien tartera gaizto ezkerparetara. Leire Galeanok ederki atera du, berriz ere Oskoz sartuko da jokoan, aurrealdetik atzera ezkerrez sartu da Galeano. Arrastiak bien tartera gaizto doa, atera du hau ere Antzuolako atzelariak, txokoan deja da Leire Oskozek, ederra benetan. Eta laugarrena bigote gorrian entzat. Dejadaz, Leire Oskozek egin duen. Lehen tantoa orotara, arrak lortutako hirugarrena izan da hauxe. Leire Galeanok une batetik bestera pasako dio pilota Leire Oskozi. Eta badator Nafarra sake ateratzera. Sakea labur jarri du, baina pasa du hiruko arrastoa. Epaileak ez baitu besorik altxea. Txokoan deja da Jerak, hau ere dotorea izan daba. 2-4, sake hueltan urrundik sartu da, baina tanto dotorea egin du, hortxe ikusten ari zarete. Oinak ia hirugarren kuadroan zeuzkala jo duela, baina deja da ederra irten zaio Leitzako aurrelari bixi eta bixorrari. Eta beste pilota baten bila abiatu dira Josu Benbeltzu epailearen saskira orain. Galeano eta biak. Hautatu dute euren gustuko pilota, aurkariei eman diete. Ezagut ezaten eta Amaia Arrastiak Jerari pilota pasa hortuko. Ekingo dio saketik ondoko tantoari. Leitzarrak abiatu da korrikaldi txikerrean, eragin dio puno pilotari eta erdi-erdiko sake atera du Amaia Arrastiak. Ez dino beto erantzun, urrundi sartuko da Jera, irutarditik luze atzera. Eta ezkerparetara gainera Arrastiak jaso. Iturriagak bien tartera, ezkerrez sartuko da Leire Oskoz. Bere tokitik Jerak atera eta gero txostaren bila jo du. Baita txosta joarazi ere Jerak berak eta orain aurrealdetik atzera lauterditik Zamandiko pilotari erantzun dio. Amaia Arrastiak txokoan jokaldia Iturriagak eta ezkerparetara gaizto bideratua. Oskozek horren ostean nol edo atera du ezkerparetatik Leire Galeanok eta gainetik defentsan ateratako pilota hori azkenerako gainean izan da eta zortearen laguntza puska batekin tanto azkenerako 3-4 tanto bakarrera jarri dira aurkarien gandik Iturriaga eta Galeano. Atera du sakea Iturriagak. Arrastiak erantzun, Biormakoa Jerak, zabaletik ederki bildu. Oskozek ezkerrez sartu da lautik Galeano eta pilota bitardi inguruan jarri. Bitarditik lau eta laurden ingurura Arrastiak ezkerparetan gaindi. Galeanok jaso,
Arrastiak ere luze atzera, lauterdinaino etorri da jera. Pillo ez daio, Galean hori lana zertxo baitarin du. Eta berriz ere azkar asko etorri da, atzealdetik, laugarren kuadrotik, aurreko kuadroen zaintzera. Iturriaga gatzera, bitarditik, lauterdi ingurura, ezkarparetan jarri, baina edarki jaso du Amaia Arrastiak. Jokaldia txokoan jerak, Arrastiak eraman, pilota ireki, baita irez Leire Oskozek berak ere, bere burua lurrera botata eutxi jerak eta Oskozek atzera gero boleaz jaso eta jokaldia gainera Leire Galeanok, Oskoz iritsi da, txokoan deja da jera Iturriagak, Amaia Arrastiak lurretik bertatik jaso, zabaletik zabalera goxo ireki du jerak eta tanto ederra lortu dute. Urdinek launako berdinketa markagailura igo arazteko hortxe duzue tantoaren amaieraren errepikapena. Lurrean barrena zilipurdik aibili dira batzuk naiz besteak eta azkenean jerak aukera garbia izan zezakela ikusi du eta jokaldia ahalegina egiteko aukera etorri zaiolarik ez du birritan pentsatu eta tanto dotorea lortu du. Biziki dotorea gainera, launa markagailuan. Berriz ere Iturriaga bera dator, sake ateratzera. Atera du sakea, ezkerparetara itxatxia eta gaizto jarria. Zeina eramaterik azpaitu izan Amaia Arrastia Arellano horrek. Hortxe duzue sakea errepikatuta. 5 eta 4 beraz aurretik, Iturriaga eta Leire Galeano. Bestela esan da. Hirukote bitxilore hau ere lehen astean, aurreko astean aipatu nuen. Hirukote bikote edo pilotari baino hirukote terminoa hariko naiz gehiagotan erabiltzen. Talde hau hirukotekakoa delako eta ez banakakoa edo eta binakakoa. Antxean batek edo bik jardun arren, atzetik beste bat edo bi ere baituztelako. Bultzaka, sake hau txostak egin jukutriak erabaki du. Eta ala 6garrena lortu dute. Bitxilorek, sake hau laburragoa izan da. Bueltatu ahal izan duten agorriek eta aspalditxoko partez aurreko tanto bietan ez bezala. Piloteoak erabaki lezake tantoa. Aurrean inor jokaldirik egitera usartzen ez badatzean jarri du pilota jerak eta Sota Manoz ezin izan dio erantzun txukunik eman. Pilotaka da horri Amaia Arrastiak 7 eta 4 markagailuan. Partida honetan bigarren aldiz okerrez panabil etorri da. Atzealdera Zapatazolak bustizera Leire Galeano, Benga Leire oiua aulkitik Naroa Agirrek Leireri. Sebastian Lizaso ere partida guztian zeharrari da jerari eta biei aginduak eman eta eman. Partidan sartuta dagoen seinale. Eta orain ala jarraitzeko itxaropenez ekin diote ondorengo tantoari. Urdinek piloteoa berriz ere Lazkaon ikusgai atzera Leire Oskozek. Galeano sartuko da bitarditik, pilota ezkerrean sartu du. Iturriagak ireki. Oskozek atzealdetik bildu eta gainera ezkerparetan pilota txarra paratu aurkarientzat. Txokoan barrena luze orain eta Galeanok edarki atzeratu. Baita Arrastiak ere, ezkerrez lautik Galeanok kantxaren erdialdera. Arrastiak bien tartera. Ongi eutxi Galeanok. Eta berriz ere, Arrastiak pilota inarrosi eta luze ipini. Aurrelariak ikusle eta atzelariak jo eta jo egurrean. Airez sartu da Leire Oskoz, baina txapapera joan zaio. 8 eta 4 partida orain txeteteko une egokia begitan du zaie. Partida eteteko une egokia izan daitekela begitan du zaie Lizasori eta Peñari. Badakigu pelota nola izaten dan, nor daiteken garaile ezin da antzeman. Sartu baino lehenago galtzeko probleman,
jarraitu ezazue, eman eta eman. Orain arte partiduan doana ikusita, irabazi gentzakela nagosin etxita. Oita birekin dugu azkenen gozita, benga gorriak daudeta etxitzen hasita. Pilotaren borobiltasunari egin dio erreferentzia bere bertsoan Peñagarikanok, partidak zer nolako bilakaera har dezaken ezin omen baita jakin. Batzuetan halakoxea izaten da, pilota kirol borobila da eta azken unera arte ez da jakiten segur nora egingo duen partidaren balantzak eta halaxe jarraitzeko agindu die Iturriagari eta Galean hori. Sebastian Lizasok, 22garrena eurek egingo dutela sinetxita dagoela. Beste tanto bat da jokoan, 8 eta 4 markagailuan bitxiloreak dira aurretik eta aurrean gorriei musika dantzarazten. Gera Iturriagak diardu, tantoaren hasieratik, txokoan utzi du lehen da bizti, Zabalean gero airez. Tantoa gisa dotorean amaitzeko, 9 eta 4 aurrena txokoan atzean Amaia Arrastiari lana ezarri eta gero txokoko dejada batekin behartu du Leire Oskoz eta gero erantzun doi-doi baten ostean pilota zabalera irekita lortu du tantoa bukatzea. Gera Iturriagak 9 eta 4 beraz, urdinak bitxiloreak aurretik. Atera du ondorengo sakia Gerak, airez erantzun dio Oskozek eta gainera jokaldi egin eta horrez dute behar bezala ulertu Arrastiak eta biek. Arrastiarentzako pilota izan zitekeela begitan du zaio Leire Oskozi, bera horregatik ez da pilotaren bila abiatu naiz eta gertu izan eta azkenean ez du jaso ez batak ez besteak, hor elkarrekiko komunikazioak utxe egin die gorri biei. 10 eta 4 markagailuan, 6 tantoko zuloa orain artekoa ikusita emaitzari dagokionez, jokoan ez behar bada hainbesteko alderik, ez da behar bada hainbesteko alderik. Pikote sendo eta ziurra oso baitezakete Oskozek eta Arrastiek, baina horretarako funtzionatzen ere hasi beharko lukete. Lehen bailen saketik lortu du ondorengo tantoa 11garrena lanaldietara iristeko balioko diena Gera Iturriagak. Sakeari airez erantzun nahi izan dio Leire Oskozek, baina ez du parte honeko arraposturik jo inolaz ere eta azkenerako 11garrena lortu dute gisa horretan Iturriagak eta Galeanok eta heldu dira lanerdietara, beste horren beste osatu behar orain 22ko bide horretan eta hala eguneko bigarren puntua poltsikoratzeko aukera izango lukete eta puntu kopuruak eta sailkapenak gero errepasatuko ditugu, baina hori gertatzekotan berdinketa ezarriko litzateke Eguzkiloreen eta Bitxiloreen artean. Atzo Berriozarren Eguzkilorek jaialdiko puntu biak poltsikoratzea lortu baituten eta gaur ere eguneko lehena Bitxiloreentzat izan da eta piloteo aspalditxoko partez tanto honetan, txokoan barrena luze Gera Iturriagak, Arrastiak jaso, ezkerrez kantxaren erdialdetik sartu da Leire Galeano, lauterditik Arrastiak eraman. Txokoko jokaldia Iturriagak, gaizto asko baina edarki jaso duena Leire Oskozek, beste dejada bat eta hartara ez da iritsi. Amaia Arrastia, Zabalera abiatua zen Leire, Zabalean jokaldirik egingo tezion sumatuta edo, baina txokoa urruntzen, txokoa libre zen eta urrun Amaia Arrastia eta ederki antzeman du zulo Zabalaren gunea Iturriagak 12 eta 4 eta pixkanaka
ari dira markagailuan hartutako aldea gizentzen Iturriaga eta Galeano. Atera du beste sake bat Iturriagak, erdi-erdikoa, Arrastiak bosteterditik ongi jaso du, ezkerrez atzera Leire Galeanok, txokoan jokaldi gaiztoa moztuta Oskozek Iturriagak jaso eta Oskozek atzera berriz ere. Ierak luze-luze bitarditik lautardi ingurura, pixu handia izan dezake pilota horrek, baina ongi jaso du goraberak gorabera Arrastiak, ezkerrera bildu nahi Oskozek, Galeanok jaso eta gainera Oskozi atzetik pilota joarazi, bien tartera Leirek, Leire Oskozek, Leire Galeanok erantzun, txokoan barrena luze Arrastiak, Galeanok eskatu eta atzeratu eta gero irutarditik toki inguru berera. Arrastiak laburrago, baina aurrekoetan bezain gaizto Leire Galeanok, zabalera Arrastiak, kontrakantxatik jerak egokiro bildu eta gero irekitzen hasi da Leire Oskoz, baina ez den izan du tantorik egin. Badatoz berriz ere bertsolariak kantxaren erdialdera. Alde handirekin hemen galtzen, Arrastia eta Oskoz, eten alditxo bat egitea, hobe izango da askoz. Benga urdinako geita bia, gero torbilago dago, nola eginda da dukazuten erdia baino gehiago. Aldea handia daukazue, hori da oaingo albiste, berriro hasita bezelaxe, puxkat kontzentra zaitezten. Ez du merezi hemen aukera, galtzen alperrik usterik, irabazteko aski dezute, lehenean segi besterik. Lehenean bezala jarrai dezatela eskatu dio bikote urdinari Sebastian Lizasok, orain arte ongiari dira uztartzen eta tartea gainera zabala dute markagailuan eta alde handixko horri buelta emateko animoak eman dizkio Oskoz Arrastia bikoteari. Angel Mari Peñagarikanok sake hartu beharko lukete lehenbailen diferentzia murrizten hasiko bada. Gainera horretan ez dute aurkari errazena ere aurreko kuadroetan, orain arte gehien sartzen ari den Aiera Iturriaga da, orain 3 pilotaka da aski gertatu zaizkio jokaldia egiteko, sake bueltan Arrastiak aukera eman eta berak ezbaitu alferrik galdu nahi izan, Normabiko dotorea izan da, zuzenean pilota zabal alderaino eraman duena, 14-4 markagailuan. Jerak orain arte ez du galdutako tantorik eta egindakoak bai mordoska bat, bana atzean irekita sakez airez eta biparetaz eta beste bi dejadaz ere bai. Zenbaki handi askoak dira horiek eta tantoia da ez dineten da dabiltza Oskoz eta Arrastia. Gainera orain Oskozek Jerari berriz ere zabalera altuera handiagoarekin oraingoan, baina hau ere barrutik kanpora joan zaio Leire Oskozi 15-4 eta aulkitik etxitzen hasita Ainhoa Ruiz Infante bera ere burua behera eraman du pilota Leire Oskozi kanpora joan zaiola ikusi duenean. Leire dabil, lauretan galtzaileen, Amaia Arrastiak bat ere galdurik ez du, eraman ezin izan duen sake bat da, baina hori txosta joaraztearen ondorioz izan dela iritzitanago eta Leire Galeanok ere bakarra galdu du. Orain artean Oskoz ari da saiatzen, gogotik saiatzen gainera, tantoa amaitzen eta alduen lekutik eta alduen jarreran gehienetan bortxatu xamarrik sartzen, baina pare bat pilota joan zaizkio
kanpora, beste batzuk erasoa leginetan zebilela galdu ditu eta behar bada bera hariko da lauretan kantxan ikusten ari garenaren arabera jokoan deserosoen eta gozo eta eroso askoz jokoz eta sentsazioz kantxan Iturriaga eta Galeano orain ere zabalean pilota ezkutatu du azkar asko oierak eta hala lortu dute euren 16garrena Galeanok eta biek 16-4 markagailuan horixe da daukagun emaitza eta Zuloa 12 tantokoa berriz ere Galeano eta Iturriaga abiatu dira atzealdera Zapatazolak bustitzera eta badatoz ostera ere kantxara atera du sakea Iturriaga, Karrastiak jaso baina aukera garbia jokaldiako utzi aurrean Iturriagari berriz ere bien tartera ezkerparetaren ingurura gaizto Iturriaga koskoz sartuko darain eta bitarditik luze atzera pilota geratu zaio bote txikerrago eginda Leire Galean hori eta bere erantzuna txapara joan da zuzenean 5 eta 16 beste pilota baten bila abiatu dira Josu Benbeltzuren saskira Oskoz eta Arrastia eta ea bada material berria apartatu eta gero Zuloa 11 tantokotik zenbat murriztu dezaketen Oskozek sakearen laguntzatxoa duela. Inakako partidetan behar bada ez da lauterdiko edo buruz-buruko partidetan bezain erabakigarria sakea. Tartean pilotari bat ez ezik bi ere badirelako kantxan eta batak besteari lagundu diezta jokeelako, baina beti ere sakea aldetxo izan daiteke, alde pixka bat izan daiteke. Ondo erabiltzen jakinezkero bederen. Piloteoan ari gara partida murgilduta ikusten oraingoan, Iturriaga katzera, Arrastia sartuko da bitarditik, luze orain gehiago gozatzen eta pilota alaber gehiago arrotzen hasi da eta behar bada sentsazio hobeak ere orentxe izango ditu partidaren hastapenean ez bezala eta urduritasun horiek askatzean Leire Oskozek ere izango du behar bada aurrealdean tantoren bat egiteko aukera, urrundik sartu da Unpagoran orain jokaldian Oskoz, baina hau ere txapazpida joan zaio, 17 eta 5 berriz ere sakea berreskuratu dute Iturriagak eta Galeanoko besan da Iturriagak izango du sakea eta euren aurreko pilota kantxaratzeko asmoarekin lehengo eskatu diote epaileari orain Iturriagak eta Galeanok pasa dio pilota Arrastiak Iturriagari eta badator Leitzakoa sake ateratzera atera du eta gaizto jarri 5 inguruan Arrastiak ezin erantzun 18 eta 5 Zuloa gero eta zabalagoa urdinen alde eta 22ko tartea ere tantoak egitearen poderioz gero eta laburragoa, gero eta lauagoa horren bestez urratu beharreko tanto kopuruaren bidea sakera dator Iturriaga. Erdi-erdiko sakea orain. Ezkerpareta jo ostean erdira atera dena, hobe esan da Galeanok luze atzera, bien tartera Arrastiak gaizto, Leirek ederki atera du ezkerparetatik pilota ura, herriz ere ezkerraldera bildu nahi Oskozek. Lortu duen batean bere xedea, Zabalean jokaldia Amaiek, baina Zabaleregi kanpora joan baitzaio. 19 eta 5 etzen aukera txarra akaso jokaldia egitea. Aurkariek ez zuten halako saiakerarik esperoko, barruan izan balitz behar bada. Ez ustean ere harrapaz ditzakeen jokaldi horrek, baina kanpora joan zaio jokaldia alegina Amaia Arrastiari beste sake gaizto bat jerak, Amaiak bueltatu du eta aukera garbi utzi gero jokaldirako oierari ez du asmatu.
Txokoan moztu Oskozek eta 6. lortu duala bikote gorriak. 6 eta 19. Eta Oskozek eta Arrastiak lehen atera duten pilota dator. Partida honetan okerrezpa naiz bigarren aldiz orain kantxara. Luze atera duzakea Leire Oskozek. Leire Galeanok ondo bueltatu du eta gero hor uste dut ez duela behar bezala jo Oskozek eta 20. eman dio Leireren agatxak bikote urdinari 26. Txapelketako 3. puntua luketena tanto bira Iturriagak eta Galeanok eta gaur gainera tanto kopuruari begiratuta aberatsari dagokionez ere emaitzak mesede egingo dio hirukote bitxiloreari. Lehen partidako emaitzak gora behera, lehen partida askoz estuagoa izan baita du baino aldetxoa zabalduko dute sailkapenean eta hori gertatuko balitz berdinketa ezarriko litzateke sailkapenean, tanto aldeari begiratuta hautsi beharko genuke Eguzkiloreen eta gaur hemen Lazkaon lanean ari diren bitxiloreen artean. Tantoa jokoan da Bipar eta Oskozek, baita Iturriagak ere. Nafar batarena baino hobea izan da, bigarrenarena jera Iturriaga Leitzarrena alegia eta hala lortu dute urdinek 21. Biparetaz jerak egindako bigarren horrekin 21 eta 6. Garaipena puntu bakarrera du Iturriaga Galeano bikoteak. Zalen txaloak ari gara entzuten. Jerak aterako duen azken sakea izango baita hause erdi-erdikoa. Arrastiak bueltatu, baina aukerarik ezin kendu jerari erasorako. Sake bueltan txokoan dejada egin eta alatxe bukatu du partida 22. Iturriagak eta Galeanok 6. Oskozek eta Arrastiak zutitu dira Lizaso eta Peñagarikano. Entzun ditzagun euren amaierako bertsoak eta euren partidaren gaineko analisia. Gaur nunbait patxal hasi gerata, kostatu zaik berotzea, galduagatik ez da komeni, gaur erabat erotzea. Urdina gehiago izan dirala, garbi nahi dut aitortzea. Gizalegea beti izan da, hobeak zoriontzea. Gizalegea beti izan da, hobeak zoriontzea. Zenen dotore aritu degun, urdina zen bikotea, 26 nabarmena da, bien arteko tartea, sakea Eguraldia ere ederra,
ez lambro eta ez odei, eta lazkaon pelota zalei, atsegin egin zaiet dei. Markagailuan alde handia, gaur 22 eta 6, pelotariei txalo handi bana, ta mila esker ikuslei. Pelotariei txalo handi bana, ta mila esker ikuslei. Utsa genduen, baina baitalde ausarta, ibilbidea zer den gurea, orain aitortzea falta. Aspalditikan jarrita dago, final handiaren data, ta zestoara joan nahi dugu, Zunbilatikan pasata, ta zestoara joan nahi dugu, Zunbilatikan pasata. Ondotik datozkien hitzorduak ederki asko ditu gogoan hiltzatuta Sebastian Lizasok, partida honen datuak azkar-azkarre pasatuko ditugu elkarrizketaren aurretik. Leire Oskozek lau tanto egin ditu, bana baztertuta atzean dejadaz eta moztuta eta 5 pilota galdu ditu, ez eginik ez galdurik ez du izan Amaia Arrastiak, Jerak bat ere galdurik ez eta egindako ugari, atzean Airez eta Zabalean bana, Sakez eta Biparetaz Bina eta beste 3 baita dejadaz ere, eta Leire Galeanok bat hausa pixka baten laguntzaz lortu du, eta 2 pilota galdu, emaitza garbi asko izan da, eta kasu honetan emaitzak bat ere gezurrik ez dio, 22 eta 6koa Bitxiloren mesedetan, hortaz bigarren puntua lortu dute gaurkoan Iturriagak, Agirrek eta Galeanok, eta 3. dute orotara sailkapenean Eguzkilorekin berdinduta jartzeko balioko diena gainera, 33 minutu eta 18 segundoan gertatu da partida honi zegokion guztia, 22 eta 6koa, eta hau esan da, prest dira elkarrizketetarako setean Jera, Leire, Naroa eta Sebastian, eta eurengan hurbilduko naiz zer dioten entzun beharra baita daukagu jarraian. Bai, badoa, arazoak izan ditugu mikrofonoarekin, baina... Arazoak izan ditugu mikrofonoekin, baina tira hemen gara berriz ere kontua konponduta.
Neskak gaur egun borobila izan da zuentzat, lautardiko partidan Ainoak estutu zaitu, Naroa bukaeraldean, baina azkenean garaipena lortu duzu. Doi izan bada ere bitantorrengatik. Bueno, gaur egia esan guztua, ja markagailuan alda hundik etzeon, etzaren inor gailentzen, hor bat jartzen hortik, gero bestia, nik uste sakiakin, sakien gehin asmatzezuna, hori agertzezala, pasatzezala agintza, eta bueno, ni partida hasian egia esan hor bizake falta egin ditut. Da, bueno, gero hor aukerako batzuke falla ditut, baina guztua, azkenian gaurko puntuak importantia zian, bikotekakoan irabazien deu, eta bueno, gaur bi utzin da guztua etxea. Saketik falta egiteak ez du laguntzen, baina horiek aztea lortu duzu eta partidan zentratuta jarraitu duzu bukaerar arte. Bai, egia esan serio nego naiz bukera arte. Hor bukera aldian ni 17an jarren ezenean da 17 amagost, 17 amasi hauertik aitzanean da fallo egin detenean, obea tanto ditenean berriz aurreko partida etorri zait. 18 galdu nunua, baina bueno, gaur azkenengo hortan bakaleo bale konfiantzakin bota, da ondo ata da, eta bueno, azkena irazi lortu. Eta urruntzen Ainoa ez da heldu eta poza galanta, zuretzat. Bai, ikerri, ja gaina hori zaeten bezala gaurko partida oso importantia zan, zeba lehenengo puntua kontatzea eta gero tantegoa, así que tantego neukitare puntu ez bazu lortzen, azkeni ez du balio. Eta Jera Leire, zuek hasieratik aurkariak baino hobeto sartu zarete partidara, behar badatzean Amaia ibili da deserosoago Zapata Zolak jarri ezin da eta konfiantza galerarekin, eta zuek hori aprobetxatu duzue, eta aurrean zeu beldurgarri aritu zara harrapatu bala bukatzen, Jera. Pilotaleko ez hautzak daukena ez, askotan etorri galazka ora, eta badakiu erasoan lehenengo aiotzen donak bi ine dauzkela ez, eta erasorako pilotaleko da defenditzeko oso zaie da, irristakorra da eta pauso alde bat einezke gero defenditzeko oso zaie, eta banekin aukeran unguztitan pilota iman inbar niola. Eta Leire zeuk hasieran pilota bat galdu duzu, baina horren ondotik guztiak ondo jo dituzu. Bai, naiz oso ondo hasi, baina bueno, gero bai Jerak be asko lagundu ost, eta horrean be oso ondo ibili da, horrekin bai lasaitxu naiz, eta gero bai hobetotxoa ibili naizela. Naroak aipatu du gaurko puntuak garrantzitsuak zirela, tanto kopuruari dagokionez uste dut zuena dela mesedegarriago aurkariera baino, berdinduta 3 punturekin, baina aukera garbi askoarekin, finalera sailkatzeko beste 2 partida falta, eta horiek ere puntu garrantzitsuak izango dira, datorren astekoak. Bai, baina gaur 2 partidera basitxa gisa esan lasaitxasun horrekin, eta berre zela juten den, baina behintzet lasai. Eta gaur bezala aritu behar datorren astean ere, ez da gaur espekulatzeko tarterik. Bai, ez naizta pixka bentaja hori euki ezin gara lasaitxu, edo segalda pasa bondio eta berre partida honak jokaten ditun. Ederki neskak, Sebastian, zuk hemendik aurrerako geltokiak garbi dituzu, baina horien aurretik gaurko balorazio ere zein den eskatu behar dizut laburki bertxotan. Egin diezaguzun. Naiz hasieran inork etzeukan, gorputzaldi erosoa, etengabea tantorik tanto, gendun gure erasoa, ta 3 hauen lanen emaitza, azken batean jasoa, finalerako gaurkoz emanaz, beharrezko zen pausoa, lehengoan pozan erdia gendun, eta gaur pozan osoa. Nagari zaizue lan ere ederra egin duzue, laukote eskerrik asko eta datorren astera arte. Hau esek garaien hitzak eta burumakurrago datozkigu orain bertara. Ainoa, Leire, Amaia eta Angel Mari. Peña batuko zaigu orain setera. Neskak gaur ez da posible izan, Ainoa zeuk gertu izan duzu garaipena, baina gerturatu zaren arren ezin izan duzu. 18garrena lortu. Bai, bueno, hortxe ibilinaz, gertu, uste dute, lauterdian, ni nau momenturik onenean, uste dut igerri dela, eta, Naroak oso ondo bota oste atzerantza, uste dut,
partidu luzea gogorra izan dela, ez dugu lortu erregulartasun bat, baina bueno, ezin izan da eta listo, ez da besteik. Pilotaleko ere zaila da jokatzeko, irristakorra eta batzuetan labaintzen ikusi zaituko. Bueno, ni uste dut ez nazela labandu, nire kasuan, igual bestengan bai. Baina, bai, frontoia emoten dau bizia dela, baina, hola, ez dakit, plazetako frontoiak hori dekie, gauza raroak iten dauriela, baina, moldatu egin beharra dau, uste dut, nire jokorako esala honena, alandabe, eutxin behar da, alegin dunaz, baina, amaseian geratu naz. Eta Leire Amaia, zuek ere etzaret ondo aritu, behar bada pilotalekua ez ezagutzeak ere eragina izango zuen horretan. Egia erran gaur, ez du maila hona eman, ni aitura izarraz gaizki, ez aitatra deus. Bueno, ere mamarra da meritoa beraie aitu dira rasongi. Eta Amaia, zeu batzean lan handiekin ikusi zaitugu kantxan kokatu ezin da. Bai, hori da, ez. Jokatu dute aurkariek oso ongi eta gusaiatu gea gure lana egiten, baina ezinezkoa izan da, ongi sartu gea partioan, baina gero ja atera gara eta ezin izan diogu buelta eman partioari. Nola nahi ere, jardunaldi bat falta zaizue, Urdazubikoa eta horko puntuak garrantzitsuak izango dira zuentzat. Hori da, bai, partidu hontatik ikastera eta hurrengo asteari begira ea irabazten ditugu partiduak. Eskerrik asko neskak eta orain Angel Mari gaurko jaialdiaren balorazio laburra eskatuko dizut bertxotan. Galtzea beti oida, Lanbrota lainoa, puntu bat genuen guk gaur egitasmoa. Hortxe ibili da Lauterdin Ainoa, galdu egin dugu baina oso pozik noa. Galdu egin dugu baina oso pozik noa. Ederki balaukote, datorren aster arte. Hauexek bi taldeen hitzak eta Sebastian aipatu du, neuk elkarrizketetan ere zeharka iruzkindu diet, datorren astean bi jaialdi izango dira, lehenik datorkiguna ostiral arratsaldean izango da Sunbilako udal pilotalekuan izango gara eta bertan kukuprakak eta bitxiloreak hariko dira. Kukuprakak badakizue Maili Barrokal, Oiana Orbegozo eta Natale Aranburu direla, Maialen Agizuren gidaritzapean hariko dira kukuprakak, orain arte puntu bakarra dute, eta euren kontra gaurko garaileak, gaurko bi puntuak pilatu dituzten bitxiloreak hariko dira, Naroa Agirre, Jera Iturriaga eta Leire Galeano alegia, Sebastian Lizasorekin batera, 3 punturekin dira hauek eta jada laugarrena lortzeak finalerako urratsa ematetik gertu jartzea ekar liezaiek eurei eta kukuprakei dagokienean berriz 2 puntuak pilatzeak aukerak zabalik utz ditzake beste taldeekiko leian batzuk ere berdinduta jar daitezkelako datorren astean bertan Urdazubiko jaialdia igande arratsaldeko 6etan izango da eta bertan leia Eguzkiloren eta Mitxoleten artekoa izango da. Kontu batzuk garbiago dira beste batzuk baino eta horrek emozioa dakarke txapelketan ea ala izaten den eta ea datorren asteko bi jaialdietan ere emozioa ikusterik izaten dugun eta emozioaz gain partida politak ere irteten diren nola Sunbilan ala Urdazubin. Besterik ez gaurkoz Lazkaotik, ondorengo hitzordua ostiral arratsaldean izango da Sunbilan, ez dugu esan 6:30 aurrera hasiko da bertako jaialdia eta gu arratsaldeko 6:25, 6:30 inguruan hasita hortxe izango gara Sunbilako udal pilotalekuan, jaialdi horrek emango duen guztia hasi eta buka osorik kontatzeko prest. Besterik ez gaurkoz, datorren ostiralera arte plazera duzu pilotazaleok. Ordura arte, izan ondo, arratsaldeon Lazkaotik.